Aurreko bideoan ikasi dugu barne produktu gordina zer den eta zer baldintza betetzen dituen. Bideo honetan ikasiko dugu nola kalkulatzen den herrialde bateko BPG-a. Esaten genuen moduan, barne produktu gordina herrialde batean, denbora jakin batean ekoizten diren ondasun eta zerbitzuen balioa adieraziko du. Hiru era egongo dira kalkulatzeko, baina garrantzitsuena bakarrik ikasiko dugu oraingoz. Azken ondasun eta zerbitzuetan egiten den gastua neurtuz kalkulatuko dugu herrialde bateko BPG-a. Lehenik eta behin, BPG-a kalkulatzeko formula nola adierazten den ikasiko dugu, eta ondoren aldagai bakoitza zer den definituko dugu. Barne produktu gordina, familien kontsumoa, gehi enpresen inbertsioa, gehi gastu publikoa, gehi esportazioak, ken importazioak, formularekin kalkulatuko dugu. Familien kontsumoa zer den horren arte ikasi dugu, beraz, gogoratzen ez baduzue, komenigarria izango da aurreko bideoetara bueltatzea. Laburbilduz, familiek erosten dituzten produktu eta zerbitzuen balioek osatuko dute familien kontsumoa. Enpresen inbertsioa, ekoizpen faktore eta natur baliabideetan egiten dituzten inbertsioak dira. Beste hitzetan, ekoizteko beharrezkoak diren gauzak erosten. Gastu publikoa zer den ere ikasi dugu aurreko gaietan. Gogoratzen badugu, estatuak herritarrei ematen zizkion onurek osatzen zuten gastu publikoa. Onura hauek, bai produktuak, bai zerbitzuak izan, eurotan neurtuko ditugu. Esportazioak herrialde batean ekoitzitako eta atzerrian saldutako produktuak izango dira. Herrialdeko ekoizpenaren balioa kontuan hartuko da, ez saldutako produktu edo zerbitzuen salmenta prezioa. Importazioak berriz, justu aurkakoak izango dira. Atzerrian ekoitzitakoa, baina gure herrialdean saldutako produktu eta zerbitzuak izango dira. Aldagai hauen batura eginez, kalkulatuko genuke herrialde bateko BPG-a. Ondorengo adibidearekin praktikatuko dugu BPG-aren kalkulu. Datu hauek izan da, barne produktu gordinaren kalkulua honela egingo genuke. Hasteko, formula kopiatuko dugu. Ondoren, balioak ordezkatuko ditugu gutxika gutxika. Kontsumoa, 900. Inbertsioak, 200. Gastu publikoa, 150. Kontuan hartu, gastu publikoak estatuaren eta autonomia erkidegoen gastuak barneratzen dituen. Esportazioak 100 eta importazioak 17. Amaitzeko, kalkuluak eginez, herrialde honen BPG-a 1.333 milioi euro izango dela ikusiko dugu. Ikusten dugunez, herrialde batean BPG-a kalkulatzea ez da batere zaila izango, baina oso argi izan behar dugu ekoizpen balioak hartu beharko ditugula, eta ez ekonomiaren beste edozein alderdi. Hala nola, zergak, soldatak, aurrezki pribatua, edo bestelako. Hurrengo bideotan ikusiko dugu BPG-a dituen mugak zeintzuk diren. Adierazle ekonomiko bezala egokia da, baina datuak kuantifikatuak daude bakarrik, eta ekonomiaren ekoizpen baldintzak ez ditu neurtzen. Beraz, kontu handia izan beharko dugu analisiak egiterako orduan. Baliteke, ekonomia bat hazkunde handian egotea, baina lan kalitatea eta lan baldintzak oso kaskarrak izan.